hau Ezekiel da, 14 urteko nerabea. Bere ama eta arreba Mariarekin bizi da. Bere aita etxetik aldegin baitzuen txikia zenean. Bere lagun oberenak, Etxe, Leon eta Ola dira. Egun batean, gelako neskak lista batean klasifikatu zituzten, eta apustu bat egitea pentsatu zuten. Irabazlean neska musikatzen lehena izango da. Horrek arazo ugari ekarriko ditu. Borrokak, neskekin arazoak, eta are gehiago. Zer gertatuko da Ezekielen bizitzarekin? Lortuko ote du Ezekielek bere arazoak konpontzea? Lortuko ote du bere lagunekin lehen bezain gustora egotea berriro? Galdera hauen erantzunak jakin nahi baldin badituzu, irakur ezazu Ezekiel.